Izan ere, xalo gero bat bai, izan ere, Aizpuru autobusak alde batetik Usurbilak gehienon bizitzan oso presente egon den enpresa izan da. Zuetako askok gogoratuko duzue supositorio forma zuen autobusura edo motor soinu eskandalagarria zuen beste ura. Geroagoak izan ziren bi pisutako autobusaiek eta zen poza ez da, ikastolara joan behar eta reala eramaten zuen autobusa gure bila etortzerakoan. Nik uste dut oroitzapen guzti horiek deno dauzkagu laburuan. Haurtzarotik dugu denok Aizpurua oroitzapenetan. Eta jakina da baita ere, sagardoa edatea eta kotxea hartzea askotan bat ez datozenez, txosgaraian makina bat sagardo zale garraiatu dituztela, beraiek ere, Aizpurua autobusekin. Eta zenbat kantu entzungo zituzten autobus barruan, ez da? Txoferrei eskenitakoak, besteak beste. Gaur ere, kantu batzuk entzun beharko dituzte Arkaitz, Ixak eta Beñaten eskuetik. Hirukoteari eta kantu batean abiatu dugunez gaurkoa, badakizue sagardo honek egunak ere baduela bere ereserkia, herrian ereserkia ere baikasi. Eta hori entzun eta kantatuko dugu lasai botilaren irikiera segituan dator eta Ixakek laguntzen digun kantu honekin. Usurbildarrak daukate. Usurbilko